Kaixo eta ongi etorri, egun berri batera, gaur azaroak 23 osteguna da, eta gaur bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Jon Joagirre, Aldatu Gidoia plataformaren kidea dena, eta Aldatu Gidoia Euskararen alde kanpaina abian jarri zen irailaren 9an, 30 eragile baino gehiago daude kanpaina honen atzetik, eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diote eduki gehiago ikusentzunezkoetan egotea. 30 eragile baino gehiago daude kanpaina honen atzetik, eta Jon Jok kontatuko digu zein dan egoera eta zeintzuk diren bere benetako eskakizunak. Eta bestetik Ilargi Arrizabalaga, abeslaria dana, eta beldurrarekin dantzan diska berria aurkeztuko du ostiral honetan, gaueko 9 zentralen. Beraz, Ilargi kontatuko digu zein izan den bere ibilbide profesionala, zenbat abesti dituen bere diska berriak eta zer kontatzen duten bere abesti horiek. Baina beti bezala, elkarrizketak baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1811an, Kadizeko gorteek Loteria Nazionalaren sorrera baimendu zuten. Urte batzuk geroago, 1908an, Espainian CNT ilegalizatu zuten. Egun berean, baina 1928an, 20 hilabetez prestatzen aritu ondoren, Espainiako lehen futboleko ligako partida jokatu zen. Eta bukatzeko 1982an Euskadi Irratiaren estreinaldia izan zen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroa Guatemalako Osasun Institutu barneratzailearen ibilbidea saritu du. Diru sarreren maila, sexu eta jaioterria erabakigarriak Nafarroko biztanleen osasun fisiko eta mentalean. Nafarroko lehendakariak ziurgabetasunaren aurrean konfiantza eragingo duen gobernuaren buru izateko konpromisoa hartu du. Sanduzelaiko auzotarrek 88 proposamen aurkeztu zituzten biribilgunea eta auzo bera hobetzeko Iruñako udalak urrian egindako konsultan. Urte bete da bigarren zabalguneko zibiboxa eraikitzeko lanak hasi zirenetik eta 3 solairuko kanpoko egitura dagoeneko zehaztuta dago, istea falta den arren. Iruñeko udalak 482 urteko abonu zozketatu ditu Oberena, Amaia, Arrotxapea, Txantrea eta Etxabakoitz igerilekuetarako. Telefono mugikorrak erabiltzeko ikastaroa eginen dute datorren astean berako Zarretxean. Malerrekako railaren 7. edizioa prestatu dute Malerreka Motorsport Kirol Elkarteko kidek azaroaren 24an eta 25an eginen dute auto laizterketa. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Asteazkenean batetik antzerkiaroa, Euli dantza. Nafarroko antzerki eskolak antolatutako antzerkiaroa zikloan Euli dantza taularatuko dute. Bizilagunen komunitate batean emakume zahar baten gorpua topatu dute, hil zenetik astebete igar ondoren. Auzotarretako bat bereziki hunkitua dago, eta auzotarren bilera bat antolatzea erabaki du, behialdi gisa. Arratsaldeko 7etan Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak 8 euroan. Bestetik Biziaroak liburuaren aurkezpena. Biziaroak, herri kultura Xamarren liburua aurkeztuko du Xamarrek, Juan Carlos Etxegoien Juanarena. Berak, eta Jon Bujandak gidatuko du. Arratsaldeko 7etan Iruñeko hizkuntza eskola ofizialean izanen da. Ostegunean, Ipuin kontalaria, San Francisco liburutegi publikoan. Ipuin kontaketa euskaraz Maitane Perezekin. Maitane Perezek 4 eta 8 urte bitarteko aurrendako ipuin bat kontatu eta interpretatuko du. Ostiralean batetik antzerkia, Olaiaren lorategia. Pájaros Pintados konpainiaren Oliviako lorategia 4 istorio laburrez osatuta dago. Bertan, hainbat testu ingurutan izandako galera aipatzen dugu. Hala nola, Aitona Monena, gurasoena, gure maskotena, baina galera hitz egiten dugu topaketara iristeko. Oroitzapenen bidez, Olivia ezagutuko dugu. Arratsaldeko 6etan Nafarroko antzerki eskolan. Sarrerak 7 euro terditan edo 5 edo gehiagoko taldeentzat 6 euro terditan. Bestetik Palestina Jousakoren begietatik. Palestina komikiari buruzko solasaldia emanen du Julen Gabiria komikiaren itzultzaileak Jousakoren barrazkien bitartez.
Palestinako errealitatea ezagutzeko. Arratsaldeko 8etan biltokin. Larun batetik arte laborategia familiartean. Bilduma ilustratuak, ilargi izozkiak. Jena Baek. Jus Larrotxa Zibiboxean. 10 leku 5 aurrentzat eta 5 laguntzaileentzat. 5 eta 10 urte bitartekoentzat heldu batek lagunduta. 4 euroren truke izena eman ondotik zozketa. Bestetik poesia eta sormena lantzen Aritz Gorrotxategik gidatua. Poesiara hurbiltzeko eta ari beldurra galtzeko ikastaroa. Poesiaren gakoak eta barne korapiloak lantzen. Kondestablearen jauregian, doakoa, 12-15 pertsonako taldeak, 16 urtetik gorako euskaldunei zuzendua. Igandean Benito Lertxundiren kontzertua. Benito Lertxundik bere azken diska ospakizun gauean argitaratu zuen 2018an. Argitalpen honen aurkezpen bira COVID-19 pandemiak eten ondoren martxan da berriro kontzertuekin. Azken diskoko kantuak zein betiko kantu ezagunenak eskainiko ditu Baluarten arratsaldeko 7etan. Ikusi ezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Nafarroan jaiotzak ia 30% gutxitu dira, jeitsiera batean. 2022an 6,9 jeitsi ziren jaiotzak eta 9,5 heriotzak igo ziren. Ia 3 haurtxotik bat atzariko amaren semea da. Emakume bakoitzeko seme-alaben batez bestekoa 1,26ra jeitsi da. Argazki nagusian Maria Txibite presidentea eta Felix Taberna, Ana Ollo eta Begoña Alfaro presidente ordeak. Titularrean Txibiteren hitzak. Norabide zuzenean goaz. Nafarroa aurrera bidearen gotorlekua da. Olatu erreakzionarioaren aurrean, dio Txibitek. Behan, Giza Proiektuaren Fundazioak Nafarroako bikaintasunaren saria jaso du. Goian batetik Sueten humanitarioko 4 egun Gazan 15.000 hildakoren ostean. Bestetik gobernuak ureztatzaileek herriberarako ura lagatzea proposatu du. Oskar Txibitek atzerapena aitortu du kanalaren 2. fasean. Jarraian Miraballes Redinek DBH eta batxilergoa privatizatzeari buruzko kontsulta egiten du. Beste berrian, Atarrabiako krimenean, egilea kondenatu dute hilketagatik. Alboan, Sanduzelaik biribilguneko trafikoa lurperatzaren aldeko apustua egin du. Bukatzeko, Javier Otxoa, Manzanosi Kokus eta Lakturalentzako sariak. Diario de Navarrako titular nagusian, Nafarroak 6 urtez jarraian heriotza gehiago izan ditu jaiotzak baino. Aurrek urtean jaiotza tasan beherakada handiena izan duen erkidegoa da. Argazki nagusian foroko parte hartzaileak. Ezkerretik Eskuinera, Mabel Cañada, Jesus Maria Rodríguez, Arantxarregi, Tasio Sanz eta Ines Patrizio. Izenburuan Pirineoen etorkizuna eztabaidagai. Zonaldeak harreman zuzen askatzen du gobernuarekin, Diario de Navarra egunkariak bultzatutako ekitaldi batean. Eskuineko berrietan batetik Bruselak kontu handiz zainduko du amnistia legea. Onartzen ez duen bitartean, gai nazionala baino ez dela onartzen du. Bestetik epaimaiak erruduntzat jo du Atarrabiako hilketaren egilea. Halaber, erruduntzat jotzen ditu bere laguna, konplizea izan dena, eta emaztea, estaltzailea. Bukatzeko, Nafarroak 115.000 tona elikagai botatzen ditu urtean zakarrontzira. Garako titularrean, EAek ia 400.000 tona hondakin esportatzen ditu urtean. Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba urrun daude lakuak nahi duen autosufizientziatik. Nafarroak ere 50.000 tona ateratzen ditu kanpora urtero. Argazki nagusian, Gotzone Sagardui sailburua Bilbon. Osakidetzako espezialista baten itxaron zerrenda, 69.522 pazientera iristen da urtebetean. Kirurgiako itxaron zerrendare 9,2 hazi da, eta itxarotegunak 64 izatetik 68 izatera igaro dira, Espainiako Osasun Ministerioaren datuen arabera. Eskuinean batetik indarkeria matxistaren gorakada munduan, 89.000 biktima. NBR-en txosten baten arabera, ia 89.000 emakume eta adingabe hil ziren iaz indarkeria matxistaren ondorioz. 2 hamarkadatan izan den daturik altuena. Bestetik Mirari Isasiren erreportajea. Israeli kontuak nork eskatuko dizkion zain tituluarekin. Jarraian Durangoko azoka postu gehiagorekin dator eta belaunaldi berriak ditu helburu nagusi.
Eta bukatzeko, Leiotikan taldeak oso inguru ona dugu eta jarraitzeko indarra eman digu dio. Berrian, titular nagusian, Hamasen eta Israelen arteko lau eguneko menia gaur goizean sartuko da indarrean. Katarren bitartekaritzari esker, 150 preso palestinar eta 50 baitu israeldar aske utziko dituzte, guztiak adingabeak edo emakumeak. Eraso militarrak eten egingo ditu Israelek eta Gazako zerrendara erregaia eta bestelako giza laguntza sartuko ahalko dute kamioietan. Argazkian Durangoko azokaren aurkezpena. Azoka gazte bat ateioka. Durangoko 58. azokan 950 nobedade plazaratuko dira, eta 265 ekitaldi eginen dituzte, abenduaren 6etik 10. Beko berrietan batetik urte batean 500.000 tona industria hondakin atera dira hegoaldetik. Bestetik, gidabaimena euskaraz atera alizateko materiala nahi duenaren esku. Zineman Marko filma grabatzen daude. Eta bukatzeko Adriana Maldonado Pesaneko diputatuaren hitzak. Elkar bizitza da helburua. Horri plurinazionalitate esan edo ez da hain garrantzitsua. Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Amaia Nausia historialariak dioenez, prestigioa eman behar zaio zaintzari sozialki eta ekonomikoki. Zaintza desbalorazio sozial eta ekonomikoan oinarrituta dago. Gehitzen du Amaia Nausia Pimoulier historialariak. Euskal Herria Irratian egiten ari diren elkarrizketa sortaren baitan, zaintzak historian izan duen evoluzioaz mintzatu da. Gizonezkoek ardura gehiago hartu nahi ez izatea ez da harritzekoa. Zaintzak ez du balio sozial ez ekonomikorik izan, hausnartu du. Beste berrian, 115.000 tona elikagai zaborretara. Nafarroan, 75 kilo elikagai botatzen du, norbanako bakoitzak zaborretara urtero. Guztira, 115.000 tona. Jangarriak diren jakiak dira, baina hala ere ez zaie irtenbiderik ematen. Sentsibilizazio kanpaina jarriko dute abian 15 toki entitateek baliatzen ez den janari hori ahalik eta txikiena izan dadin. Taberna eta jatetxetara 70.000 ontzi banatuko dituzte, bertan jaten dutenek platerean soberakin gisara geratzen dena etxera eraman dezaten. Bukatzeko, Nafarroako enpresarien elkarteak zaintza negozio bilakatzen duela salatzeko protesta egin du labek. Zaintza sektoreko baldintzak duintzeko premia azpimarratu eta langile horien kontura negozioa egiten duen patronala interpelatu du lab sindikatuak. Indarkeria ekonomikoa sustatzen du zaintza lanetan ari direnen kalteetan. Adierazi du Amaia Vázquez sindikatu horretako ordezkariak. Zaintzarekin negozioa egiteari uzteko galde egin dute. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Jon Agirrerekin gaude, Aldatu Gidoia plataformaren kidea dena. Aldatu Gidoia Euskararen alde kanpaina abian jarri zen irailaren 9an, Eusko Jaurlaritzari eskatzeko kultura eta ikusentzunezkoen politikak errotik aldatzea, eta euskararen eta euskarazko kultura erdigunean jartzeko euskara eta euskaldunon hitza. Beraz, Jon, zer da kanpaina hau, Aldatu Gidoia Euskararen alde, eta noiz hasi zen? Bueno, esan behar da lehenengo, kanpaina honen atzean gaudela 30 eragile inguru, bai, Euskal Sindikatu Nagusiak, Kontseilua, UEMA, AEK, eta beste 11 erakunde ez da. Eta danok batzen gaituen kezka da, ikusentzunezkoen egoera, bai. Uste dugu harreman zuzena daukala euskararen berreskurapenaren geldualdiarekin, erdarazko eskaintza gero eta zabalagoa da eta euskarazkoa oso urria da. Eta ez dira hartzen gainera neurriak, oso xume dira hartzen diren neurriak euskarazko eskaintza hori zabaltzeko eta areagotzeko. Orain sortu dute primera plataforma eta oso ondo, baina oro har panorama oso kezkagarria da. Horrek eraman gaitu. Ta nola ohartu zinaten egoera txarronetaz, eta noiz eman zenuten aurrera pausu bat kanpaina horrekin abiatzeko? Bueno, urte luzea dira, ez da? Ikusi besteik ez dago ETV baten bilakaera zein den, ez? Oso audientzia txikia dauka, eta ez da harritzeko, programazioa oso gorabeheratsua da. Esan daiteke programa batzuk kasi iraingarria direla, eskaintzen zaizkigun
programa batzuk, ez lirateke inoiz eskainiko erdarazko ETB-en, edo erdarazko beste kate batzuetan, ez da. Eta gero gainera horri gehitu behar zaio plataformen, streaming plataformen sarrera, ez oso indartsua, hor euskerak ez dauka, ehuneko 0,1 baino gutxiago da, plataforma horietan dauden euskarazko eduki proportzioa, ez da. Horri gehitzen badiozu, mugikorren eragina eta hor ere eduki gehienak erderaz direla eta zenbat ordu ematen ditugu biztanleok pantaila horien guztien aurrean eta horako gailuen aurrean, gero eta gehiago ikusten genduen egoera oso larria bihurtzen ari zela. Uste dugu hori zuzenean islatzen dela euskararen bilakaeraren arrazoietan, eta horrek eraman gintuen, eragile batzuekin da beste batzuekin da hitz egin genuen, eta danok ikusi genuen zerbait egin beharra, eta zuzenean Jaurlaritza zikira interpelatu beharra, ez. Eta testuinguru honetan kokatuta eta goera horrela izan da, kanpainarekin hasi zinaten, eta ze helburu finkatu zen dituzten? Ze helburu finkatu zen dituzten kanpainarekin hasterakoan? Helburu nagusia da Jaurlaritzari euskarari lotutako kultur politikak aldatzera behartzea, hori da helburu nagusia, ez? Lehenago ere, bidali dizkigu eskariak, ez digute jaramonik bat ere egin, orain ematen du, ikusita honek, kanpaina honek indar bat hartu duela, ematen du, bilduko direla gurekin eta entzungo gaituztela, nahi duguna da aldatu dezaten norabidea. Horrela jarraituz gero oso egoera larrian gaude, eta uste dugu euskal komunitatearentzako oso bide eskasa dela hartu dutena, eta ezinbestekoa dela aldatzea. Orduan, gu badauzkagu neurri zehatz batzuk, ez dakit edanak zerrendatu beharra dagoen, aipatuko izkizuten duzu batzuk, ez da, baina norabide aldaketa bat eskatzen diogu batez ere Jaurlaritzai. Eta zer nolako harremana izan duzue orain arte Eusko Jaurlaritzarekin? Kontaktuan zaudete etengabe edo nolakoa da? Gu saiatu gara. Azkenean egia da, eman digutela biltzeko aukera, eta datozen egunetan bilera bat izango dugu kulturako eta hezkuntza politikako arduradunekin, eta espero dugu bilera hori emankorra izatea, ezta. Uste dugu badaudela motiboak, hanbaika datu dauzkagu beraiei eskaintzeko, aurrekoan legebiltzarrean ere eskaini genizkien alderdi guztiei, eta bada garaia horre bestelako neurri batzuk hartzeko. Adibidez, zein izango litzateke datu deigarri bat? Datu deigarri bat, adibidez, eskatuko ditugun, eskarien artean esan duzu edo egoeraz? Egoeraz. Egoeraz. Hombre, beira, kontuan hartuta, Euskal Herritarrok bataz beste, pantailen aurrean edo irratien aurrean ere bai, ez? Ematen ditugula 10 ordu inguru, bataz beste, pentsa eragina zein den, ez? Kontuan hartuta, 10 telebista kantatik 9 erdaraz direla, bai? Ez hori bakarrik, gero kalitatean sartzen bagaraia, hor beste jauzi bat gure aurka, ez? Irratiekin antzeko parezido, 10-tik 8 erdaraz dira. Streaming plataformetan edukirik apenas ez dago euskaraz, oso urriak dira euskarazko, 0,1 dira heltzen euskarazko edukiak ez dira, Netflix eta holako plataformetan. Zinemetan zer esanik ez. Mugikorretako edukietara bagoaz, YouTube, guztietako plataformetan sartzen bagara, are okerrago. Basamortua da, ikusten entzunezkoen eremua basamortua da euskararentzako, eta sekulako eragina dauka gure bizitzatan, gure bizimoduagatik, gero eta handiagoa, gero eta ordu gehiago ematen ditugu olako gailuekin, argi dago, horren gogoz eragin ezean, zulora goazela. Oso ez da
aditua izan beharrik ikusteko, pues, egun erdia ematen badugu, pantailei begira eta pantaila horietatik edukiak erderaz ematen bazaizkigu, pues, euskara non geldituko den, ez da ingeniero izan behar asmatzeko, ez da. Hala ere, non esango zenuke dagoela arazoa, gure ohitura faltan edo haien eskaintza eskasean? Zalantzari gabe, eskaintzaren urritasunean, zalantzari gabe. Kontua da, gero erakundeetatik zabaltzen den mezua, eta ez erakundeetatik bakarrik beste eragile batzuetatik ere da, beti jartzen da ardura Euskaldunen gainez, da, Euskaldunen bizkar. Ezin da ikusi ez dagoena, ezin da ikusi eskaintzen ez dena. Streaming plataforma batean euskarazko eduki bat aurkitzea, bueno, Indiana Jones baino zorrotzago ibili behar duzu bila. Berdin gertatzen da telebistan. Gainera telebistan ETV batek dauzka saio batzuk, kalitatezko saioak ere badaude noski, baina badaude saio batzuk onartezina direnak, edirateke beste zein katetan eskainiko. Usetu egin dute, Euskaldunak bota dituzte erdarazko kateetara telebistan. Arlo guztietan eskaintza da penagarria, oso urria. Mirari bada, oraindik jendeak euskarazko eduki mila jotzea edabidetara, mirari bada. Zer nolako portzentaia doa euskarazko ikusentzunezkoetara oso txikia imaginatzen dut, ez orduan? Eduki ez ari zara? Bai. Oso urria. Esan dizute, Netflix eta hauetan 0,1 ez dautzen, urrundik ere. Eguneko 0,1, urrundik ere ez dautzen. Telebistan, esan dut, ikusten ditugun 10 katetatik 9 espainolez dira, hegoaldean. Baina gainera, programazio erdizendo bat daukan bakarra ETV bat da, ETV 3 eta ETV 4, ETV 4 erderaz da, ETV 3-ren edukiak oso urriak dira, dana da errepikapena eduki zarra, umek ies egiten diote ETV 3-ri ere. Panorama benetan ez da sinistekoa, beste, EITB sortu zenean euskara sustatzeko eta normalizatzeko helburuarekin sortu zelako. Eta zer diote erakundeek, zein da haien erantzuna honen inguruan? Legebiltzarrean lehengunean erantzun ziguten, ez dela justoa, egiten dugun kritika, esageratzen dugula, beraik ari dira lan egiten eta baliabidea jartzen gero eta gehiago, apustu egiten dutela, baina ez da egia. Guke gure kritika etzen iritzi bat. Datuetan zehatze oinarrituta zegoen, guk datuak eskaini genituen, eta datuak eskaini dizkiegu, eta datuak ez dute gezurrik esaten. Gero esan daiteke... Bai, esan. Ez, esan dut, gero batek esan dezake gutxi den asko den, baina datua da. Eta, desde luego, 10-tik 9 espainolez izatea, ez da oso datu ona. Edo streaming plataformetan eskaintzaren eguneko 0,1 ere ez izatea euskaraz, datu ona ezin da izan. Errealitatea jarri diegu ispiluaren aurrean nolabait esateko jaurlaritzari, ia zer egiten duten, ardura handia daukate. Ez dakit aurrera pauso bat izan den edo, adibidez, atera du plataforma bat berri hori, zer diozu honen inguruan. Oso berri hona da, oso pozgarria da, bazen garaia, euskarazko edukien plataforma bat edukitzekoa. Uste dugu, oraindik asko osatu behar dela, ez? Nolabait esateko da, nahi eranen berrantolaketa bat eskaini digutena, ez da, ondo, baina hori baino askoz gehiago behar da, eta behar dira euskarazko puntako edukiak, esan dute nolabait esateko primeranen eduki zaharkituak kakotxartean ezintzen zaizkigu, ez da. Ikuslea doa, eduki berrien bila, film berrien bila, dokumental berrien bila, etengabe, hori behar dugu. Orduan, ongietorri, baina segi gogoz, bestela hori ere bigarren mailan geldituko da, ezta.
Beraz, zeintzuk dira egiten dituzuen eskakizunak, horrela lista baten? Bai, zehatzak, hemen Bai. dazkatxu eta hogetan, denekin ez gogoratzen buruz, baina adibidez eskatzen duguna da, kulturako aurrekontuaren 5% euskarazko ikus-entzunezko eta bideratzea, hori izango litzateke biztanleko eta urteko 9 euro baino ez. Euskaraz ekoitzitako lanetarako lerro bat zabaltzea berariaz, bai? Eta izango litzateke, guk kalkulatzen dugu, proposatzen duguna da, esan badugu, kulturako aurrekontuaren 5% euskarazko ikus-entzunezkoetara joan behar duela, 5% horren 2 euskaraz ekoiztutako lanetarako joan beharko lukela uste dugu, ezta? Gero, zinema eta plataformetan dagoen utxune ikaragarria ikusita, horra ere, 5% horren eren bat bideratzea eskatzen dugu, euskarazko produktua jartzeko, esan dute, eskaintza hori bikoizteko, eta azpidazteko. Eskatzen dugu ere, eta guk uste dugu funtsezkoa dela, eta galdu egin dela neurri batean, EITB jardun behar du Euskal Herri osorako. Euskaldunen komunitatea Euskal Herri osoan gaude, ez da posible zentratzea EAN, Euskal Herri Telebista. Nafarroako euskaldunok ere behar dugu, EITB, eta iparraldekoek ere bai. Jarraituko badugu hemen, ez da. Ezinbestekoa da, Euskal Herri osorako jardutea, eta gaina Euskara eta Euskal kultura ardatz. Zer gehiago? Eskatzen dugu adibidez, gaur egun, dakizunez, fikzioa eta beste emanaldi askoren euskarazko eskaintza oso urria da ETB-en. Ikaragarri urria da, plataformen neurrin kasi, ez? Eta horre eskatu baino gehiago exigitzen duguna da, gutxienez erdiak euskaraz izan daitezen, ez? Gehiago. Primeran plataforma aipatu dugulen, uste dugu eduki guztiek bikoiztuta eta azpidatzita egon behar dutela. Gero, haur eta gaztetxoak ikaragarria gertatu dena horrekin. Lehen ETB baten oso produktu onak zeuden haur eta gaztetxoentzako. Desagertu dira eduki horiek, danak daude erdarazko edukia konsumitzen, eta eskatzen duguna da, lehenbailen berriro hori berrabiaraztea, kalitatezko produktuak eskaintzea, eta adibidez aurrekontua 2 urtetan hirukoiztea. Gaur egun eskaintzen zaien produktu hori eskaintzen zaien aurrekontua. Zer gehiago, plataformez ari ginela, orain berriki onartu da, Estatu Espainiarrean onartu da, lege bat, esanez, euskarara edo katalanera edo bikoiztutako edukiak plataforma horiei ere eskaini behar zaizkiela doan. Netflix eta horiei emanen behar zaizkiela beraiek ere eskaini ditzaten. Hori, harrigarria bada ere, Jaurlaritzak ez du betetzen, ez dakigu zergatik. Ez, eta eskatzen dugu, lehenbailen mesedez, eduki guztiak jar ditzaten beste plataformen esku. Ez dakit, aspertu zerrenda luzearekin, ez? Eskakizun hauek hurrengo urteari begira egiten dituzue edo nola? Ez, lehenbailen abian jartzeko, dana kolpetik ez dakit posible den. Uste dugu baietz, uste dugu gauza asko kolpetik egitea badagoela, ez? Aurrekontu eta irizpidea da gakoa, ez? Eta zerrenda bete zenutenean, bai. Ez, hori esaten, neurri horietako asko atuan jarri daitezke abian, ez? Eta jarri beharra dago. Eta hori eskatzen dugu, ez daukago denborarik, esan dute egoera da hain larria eta hain kezkagarria. Jendea lehenengo eta behin alegin emarko da euskarazko gailuetatik eta pantaietatik eta bota dituzten euskaldunen horiek berreskuratzea. Horre lanak izango dira, persona gara, oituiten gara, beste
konsumo batzuetara, eroso gaude erdaraz konsumitzen gero eta gehiago, eta hau iraularazten ez bada, benetan oso etorkizun iluna izan dezakegu, ezta? Zerrenda hau, bai. Zerrenda betetzerakoan, zuek aurkeztu zenuten jaurlaritzan, ez, jaurlaritzari, eta jaurlaritzak zerrenda luze hau irakurri du. Eta badakizki datuak, badaki egoera, badaki eskakizunak zeintzuk diren. Bai. Badaki, bai. Guk baino hobeto daki egoera zein den jaurlaritzak, ez, guk egin duguna da bilduma bat, ez? Beraiek eraiki duten panoramaren datu bilketa bat egin dugu eta esan diegu izue, hau da eskaintzen diguzuena, ez? Ezin da horrela jarraitu, ez da? Jaurlaritzak ez du onartzen, esaten du esageratzen ari garela eta gauza asko egiten ari direla, guk uste dugu errealitateak gezurtatzen dituela beraien hitzak, ez? Datuak denon biztan daude, ez da? Eta horren aurrean nahi behar dena da, guk ez dugu inor flagelatzen hasi eskatzen. Guk eskatzen duguna da aldatu ditzaten politika horiek, ez? Euskal taldea badira gu bezala, Euskararen alde eta Euskaldunon alde jardun dezaten eskatzera gatoz, bestetik, ez? Gu prest gaude laguntzeko, elkarlanerako, baina noski, baldintza batzutan da duintasun batekin, ez da? Horrengo panoramarekin ezkoa sinora, ez? Enuke aipatu gabe utzi nahi, badibidez, bikoiztaileen egoera, adibidez, ez da? Euskarazko bikoiztaileak daude egoera penagarri batean. Horre ere lehenbaien jaurlaritzak neurriak hartu behar ditu. Bikoiztaileen lana deuseztu zuen jaurlaritzak, erabaki politiko hori hartu zuen, lanik gabe utzi zituen, eta hori ordaintzen ari gara danok, beraiek lehenengo eta behin, eta Euskaldun ikusentzuleo beza. Antzeko zerbait gertatzen da Euskal sortzaileekin, orain sortu behar izan dute sindikatu bat, beraien egoera plazaratzeko eta erantzunen bila, ez da konponbide bila, ez? Lanartea, ezagutuko duzu, Lanartea sindikatua, Euskal sortzaileena, beraien egoera ere oso txarra da, oso eskasa da, eta erabat lotuta dago honekin guztiarekin. Euskal sortzaileek izan behar dute EITB sano baten ardaz. Bikoiztaileek izan behar duten bezala, ez da? Funtsezko neurria dira, ez gara eskatzen ari beste munduko ezer. Oso oinarrizko neurriak eskatzen ari gara, Zer gertatuko litzateke ikusentzunezko kontsumoarekin horrela jarraitzen badu? Honek garamatza euskarazko kontsumoa erabat baztertzera, datuak ikusi besterik ez dago. ETB batek ez du gainditzen 2% langa, eta 2% horretara heltzen da, kirol emanaldiei esker eta beste saio bat edo besteri esker, ozta, ez? Jende gazteak iges egin dio EITB-ri. Horrek eragin zuzena dauka, erabileran ikusten ari gara. Erabileraren bilakaera zein den, azken datuek esaten digute ezatzea ezaurrera dagoela, ez dakit ezaurrera hori ez dakit noñokoa den, gehiago ikustu dut pixka eta atzeraka horreinik ere, ez dagoelako euskarririk, ez dalako posible, ez da posible. Inguru guztia erdaraz baldin badugazu, espainolez baduzu, frantsesez baduzu, inguru guztia euskeraz bizitzean nola lortuko duzu, ezinezkoa da, ez da herri euskaldunetan ere, gero eta zailago da, herri euskaldunetan ere. Zer esanik ez, eremu erdaldunduetan, ez, Altsasu batean, edo Iruña batean, edo ia ezinezkoa da, sekulako esfortzua eskatzen du. Dana daukagu kontra, ez, eta ikusentzunezkoak oso importantea dira, ez? Gero eta importanteagoa gure bizimoduan. Horri heldu gabe, nik esango nuke ezinezkoa dela egoera iraularaztea, ez? Naiz eta egoera hain txarra den, plataformako kideak positibo edo baikor zaudete momentu hontan? Bai, beste remediorik ez daukagulako. Hori, baina gutxienez, ez? Itxaropenak dituzue, itxaropen onak.
Bueno, ikusi dugulako eragileen erantzuna oso ona izan dela, ez? Sindikatuak ere inplikatu dira, ez bakarrik euskalgintzaren inguruko erakundeak, eta ikusten dugu, kezka hori zabaltzen ari dela, eta presioa gero eta handiagoa izango dela jaurlaritzarentzat ere, ez? Guk elkarlanerako deia egiten diogu jaurlaritzari, eta kontziente izan dadin, beraiek direla gure alde daukagun erakunde publiko bakarra. Esan nahi dut, Eusko Jaurlaritza, eta izan daitezke foru aldundiak batzuk bestea baino gehiago, eta udal asko ere bai, ez danak, baina udal asko ere bai. Esan nahi dut, azkenean, horiek dira gure defentsa bakarra, ez publikotik datorrena. Nafarroa maki guzti egoeratan gauden, gobernu euskarafogoa daukago, eta iparraldean are okerragoa da. Sekulako ardura dauka jaurlaritzak eta erantzun egin behar dio horretarako, beste horretarako sortu zelako ITB. Eta beraz ze momentutan gaude orain? Agerraldiren bat, mobilizazioaren bat eginen duzue, hemendik aurrera, hurrengo asteetan? Jarraituko dugu sinadura bilketarekin, bilduko gara jaurlaritzarekin, eta hemendik eta hilabete gutxi barru mobilizazio bat ere pentsatuta dugu. Oso ongi, Jon hemendik, Xaloatik, Euskal Komunikabide batetik, Nafarroa mantentzen dena, ematen dizugu gure indarreta babes guztia, eta eutsi kanpaina horrekin. Mi esker, zuen arretagatik eta aurrera Xaloa eta... Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gaurko eta biharko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur ostarteak. Giro hotzarekin hasiko dugu eguna, baina guztia goizetik hasiko zaigu keinuka. Ostarte zabalak izango dira. Gero ordea, pixkanaka hodeiak ugaritu egingo dira Kantauri isurialdean, eta gauean hodeitza denera zabalduko da. Egunaren amaieran euri langar pixka bat egin dezake kostaldean. Naiz eta goizean ostarte zabalak izan, temperatura maksimoek antzera jarraituko dute. 10 eta 15 gradu artekoak izanen dira. Iparraldeko eta iparrekialdeko haizea ibiliko da, eta ziertzoa bizi samar Ebro ibarrean. Ostiralean, behodeik estaliko dute zerua ipar isurialdean. Hegoaldean, hodeitza urriagoa izanen da. Egunaren lehen partean, behodei ugari izango da denean, baina guerditik aurrera hodeitza saretu egingo da hegoaldean eta ostarteak zabalduko dira. Ipar isurialdean, eguzkiak ahaleginak egingo ditu hodeitza zulatzeko, baina seguruenik ez du lortuko. Arratsaldeko gauean, hodeitza trinkoagoa izango da berriro ere. Kantauri isurialdean euri langar pixka bat egin dezake, batez ere egunaren amaieran. Temperatura minimoak apur bat igo egingo dira, baina maksimoetan ez da aldaketarik izango. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Ilargi Arrazabalagarekin gaude, abeslariarekin. Pasaden urteko abenduan bere diska berria aurkeztu zuen, beldurrarekin dantzan, eta ostiran holtan zentralen, diska honen aurkezpena eginen du Peru Galbeterekin. Beraz, ongi etorri, Ilargi, Xaloa Telebistara. Kaixo! Beldurrarekin dantzan, lehen aipatu dudan bezala, 2022ko abenduan ez aurkeztu zenun, zergatik jarri zenion izenburu hau? Azkenean, diskoa sortzeko, sorkuntza prozesuan, oinarritu nintzen pixka nire beldurretan, azkenean, nun nire beldurren zerrenda moduko bat, eta horietan oinarritu nintzen gero kanta kiteko. Eta, pixka bat, beldurrarekin dantzan ibili nintzen ez prozesuan zehar eta berabaki nuen izen hori jartzea. Eta 8 abestiek, osatzen dute diska berri hau? Bai. Zer kontatzen dute zure abestiek edo zure letrek? Abesti bakoitza kontatzen du istorio moduko bat, eta abestiaren bitartez, deskribatzen da istorio horretan gertatzen dena, edo sortzen dien irudiak. Hori ere izan zen ertzako erronka moduko bat, nahi nulako pixka bat,
begiratu nola nahastu antzerkia eta musika, eta ikusi nuen hori izan altzela modu bat, ez? Osa, sortzea historio bat, eta bestian, deskribatzea pixka bat historio horretan agertzen diren irudiak, gero usteko entzuleari, interpretatzen, bere historia edo bere movida. Eta horietan hori kontatzen dira historio ezberdinak, denak jaio dira nire beldur batengandik, baina horrek ez besan nahi kantu bakoitzak beldur bati buruz hitz egiten dula, hitz egiten dute gauza askori buruz. Baina hori, pixka bat, da beldurretik hasita, atera dena. Aipatu duzu antzerkiarekin nahastu izan nahi duzula, arte dramatikoak ikasi duzulako, ez? Ez banago oker? Bai, hori da, bukatu dut, oain ekainan bukatu nuen arte dramatikoa. Orduan, orduan nahi nintzen ez ikasten bai, zan como, jaken nagon ikasten arte dramatikoa, baitaren nahi dut pixka nahastu eta landu hori. Zure diska berriak ere badu estilo aldaketa bat, ez? Orain murgiltzen zara pixkat indie pop estiloa, zergatik aldaketa hori? Azkenian ikustez baita ere, aldaketa hori ekarri dula nire gustu aldaketa. Nik entzuten duan musikaren aldaketak bai, ez? Hasieran bai agian entzuten nuela pop rock gehiago, eta hasieran nik enuen elektronikarik nahi ezertarako. Lehenengo diskoak intzan, enun nahi ezertarako, minio gero konturatu nintzen baita ere jolasteko atmosfera ezberdinekin, abestien historioiek kokatzeko eta barrentzulea lekuren batean, azkenian elektronikak asko lagundu altzuela. Gaina, gaur egun, oso ohikoa da sartzea elektronika zezer. Eta hori, eta estiloaren, izan zen zezer naturala, etzan izan forzatu ez ezer, bino konturatu nintzen, hortikan jo nahi nula, gehiago, joku gehiago ematen zidala, sentitzen nuela ebai gehiago irizen zitzaidala neri, estilo hori, gaur egun, eta horrela izan zen zezer nahiko naturala. Nondik datorkizu musikaren ganako interes hori? Noiz hasi zinen lehenengo letrak eta bestiak egiten? Nik uste, hau dela supertipikoa erantzutea, baina nik uste txikitatikan. Txikitatik. Hortik aman euskan, idatzitako kantak, edo hartzen nun, goatzen naiz, iluntzean uraren ertzean, hartu nuela baina besti hori eta aldatu niola letra eta hola. Eta gero ere, goatzen izan nekala mikrofono arroz bat dela bidolako zer, eta ibiltzen nintzela horretxetikan abesten, ez dakizet. Gero egia da, apuntatu nintzela gero, lehenengo trikitixara ez dakizer, eta gero gitarra klasetara 14 urtekin uste, eta hor bai hasi nintzela gehiago ikasten, nola egiten zen abesti bat, tonalitate aldetik, eta eta horra hasi nintzen nik uste pixka eta bestiak idazten. Eta, bai, segi. Gero hori musika proiektuakin edo, nik uste 2018-19 hortikan. Eta 2021 atera zenun zure lehenenga diska, ez? Hori da. Eta nola izan zen diska bat sortzearen prozesu hori? Azkenian, lehenengo diskoakin adibidez, izan zen junintzela bestiak sortzen, besterik gabe, niri etortzen zitzeanarekin eta bizitzen nuenarekin, eta horrekin grabatu nuela diskoa, biak autoekoitziak izan dira, eta bigarren diskoakin, bai hartu nuela erabakia beldurraren gaia lantzarena, sortu nituen bestiak, gero, jarri nintzen kontaktuan Aritzarregikin diskoa grabatzeko, ikus nituen berakin zituen lanak dela, eta nahi nuen berarekin lan egin. Eta beha jarri zian kontaktuan Pablo Novoakin, iteko konponketak, eta, berarekin nituen konponketak, eta gero grabatu nuen Aritzekin, eta izan zen dena pixka superazkarra, porque grabatu genuen, konponketak bai, euki genula denbora pila iteko, ez dakize, bino, izan zen grabatu urrian, gero, grabatzen eginen bitartean bideoklipa grabatu, ez dakizer,
eta azaroaren 24 edo 5 ustetatea zela ja beldurrarekin dantzan singela, eta gero hurrengo astean diskoa, osea, izan zen, dena super azkarra, baina, bueno. Eta ostiral honetako kontzertua emanen duzu Peru Galbeterekin, zergatik Perurekin? Ba, bueno, azkenian, zakit, baina genula jo norbaitekin, bino, osea, zakit, pues, izatea zezor berezia, eta zakita, iritsi ginean Peru Galbeteren gana gartxoten bitartez eta bat, eta hilia esan, osea, eskeiten duen musika tala da, hain berezia, hain, ez dakit, transmititzen dula pila, ez dakit, niri kriston ilusioa egite behakin konpartitzea egun hau. Eta, bueno, a ber, osea, momentu zaindikan gaina pertsonan, osea, bueno, bateria jolea bai ezagutzen da, pero nien ez dut ezagutu pertsona, beraz, bueno, gogoa dakate bai ezagutzeko. Nola da Ilargiren kontzertu bat? Ze aipatu duzu antzerkia sartzen duzula, beraz ez da ohiko kontzertu bat bezalakoa, ez? Hori da, a ber, azkenian, egia da, osea, ez dela eza musikal bat, osea, da kontzertu bat, baina egia da, ba, bueno, ba, saiatzen azkenian kontzertua dago banatua lau atal desberdinetan, atal bakoitzak gai bat jorratzen du, gero badaude objektu batzuk, audio batzuk eta bat, eta, bueno, gero ere kantatzean, ba, bueno, landu dut interpretazioa nahiko, ba, hori, ba, ikasi ez arte dramatikoa, beti haukator gauza hori, bale, musika nago, baina baita ere antzerkia bai sartu nahi nola bai. Eta, bueno, ba, azkenian nik uste dut audio hauek, bueno, estruktura honek eta bar, alduera lagundu agian entzulea pixkat kontekstualizatzen, eta, bueno, ba, edo transmititzen, ez dakit. Osea, nik horrela oso gustora egiten du, sentitzen dut gehiago, osea, gehiago sartzen nahi zegoera horretan, eta, bueno, ba, espero dut hau ere publikoaren gana iristea. Nola da euskaraz abestea eta idaztea? Ze imaginatzen dut, publikoa pixkat murrizten dula, ez? Bai, izan daiteke. Azkenean, nire ama hizkuntza euskera da, osea, nik nire bizitzan aldeten guztietan euskera ziten dut, eta niretzako da naturalena, osea, niri gazteleraz eta inglesez idaztea etzaitateatzen. Eta baita ere, uste dut ere, azkenean euskaldunok ez badegu euskeraz idazten, ez zula inorkingo gure partez. Baita ere, eta guk ez badegu kontsumitzen ere euskal kultura eta euskal musika, ez du inorkingo gure partez. Orduan, ba, iruditzen zaidala garrantzitsua euskaldun bezala hori, ba, euskera sortzea eta euskal kultura kontsumitzea. Eta egia da, murriztu dezakela, bino baita ere askotan ikuste zorionez ba, gaudela jende asko kontzientziatuak euskerakin, eta nik uste jende asko bai, bueno, badagola jendia bai aldula egin, igual, nire musika edo euskal musika entzuteko autua baita ere autu politiko bezala. Orduan, osea, ez dakiten aukezkatzen euskera ziteak murriztu aldi dalako edo, azkenian, ez dakit, osea, niretzako naturalena da, eta politikoki ere ba, horrela ateratzen zaititea. Nola aldatu da Ilargiren lehenengo diska bigarrenarekin alderatuz? Nola esango zunuke, maila pertsonalean zure letrek gehiago kontatzen dute, ez dakit, gehiago irekitzen zara publikora, nola garatu zara? Ba, nik uste, lehenengo diskoan, oaindikan negolan erabezaro puntu batean, azkenian egia da, tratatzen dela asko maitasunaren gaia eta bar, eta bagian horri ematen nion nik garrantzia handia. Horri eta baita ere, ba, bueno, beste movida soziale, bizait hemen ematen eguzkia. Baina hori, agian geratzen nintzen gehiago gai, ez dakit, normalago edo konbentzional batzuetan, ez? Eta gaur egun, interesatzen zait gehiago, ba, pixka bat egotea introspekzio prozesu bat sortzerako garaian, osea, izan disko bat, izan antzerkia, osea, edo zer gauza. Baina azkenean, agian lehen egiten dituen abestiak egiteagatik, eta, ba, bueno, ba, ondo pasatzen nolako abestiak egiten, eta hori ere ondo dago,
bino gaur egun agian interesatzen zait gehiago nigan aldaketa bat egotea sorkuntza prozesuan, ez? Ze azkenian sorkuntzak horretarako ere balio du, balio du gauza askotarako, bino gustatzen zait aprobetxatzea prozesu hori banik ere pertsona bezala evoluzionatu alizateko. Zein esango zenuke dela zure abesti bereziena, diska honena? Egia esan, nik uste garaiaren arabera jundel aldatzen, bino gaur egun egia da garrantzi handia daukala niretzat txotxongilo abestiak. Azkenean, duela gutxi atean un bideoklipa, eta, abesti horretan azkenean kontatzen da dantzertin nik ikasinen unibertsitatean bizi izan genituen botere abusu kasuak, eta, klaro, nik hau ezin izan dut kontatu publikoki edo bukatu deten arte, ze bestela anitu neuki reperkusioak nire notan edo inkluso esatera karrera. Eta orduan eretzako oso garrantzitsua da, ze, hor gertatu zena izan zen, zegoela irakasle bat, botere abusuak egiten zituna, eta guk erabaki genunean, salatzea eta kontatzea gertatzen zena, ikusi genuen inguruko irakasle gehiena jarri zirela gure kontra, horregatik, ezin nun kontatu, porque bestela. Eta horko nik konturatu nintzen, ze puntutaraino, askotan nik pentsatu izan dut, ez feminismoan, pixkanak abagoaz aurreratzen, eta egia da bino. Oraindikan zenbat bide gatzen segun diteko, ze behaiek ikusten zituzten gauzak, behaiek bazekizkiten gauzak, gertatzen zirela, eta hala ere, erabaki zuten gure aurka egitea, esatea edo aiginela egiten una caza de brujas, edo ez dakize, eta horregatik konturatu nintzen hori. Feminismoa oso beharrezkoa dela oraindik, eta gero ere zerreza den txotxongilo bilakatzea. Ni iritsi nintzanean karrerara pentsatzen nuen, empoderatuan nago, ez dakitzer, eta gero konturatu ginean erako pasatu ziren 2 urte, eta egun duzian generazioak ere ez ziela enteratu edo ez zutela salatu. Orduan hori horregatik da niretzako oso garrantzitsua, zeda modu bat gogorarazteko nire buruari alde batetik alnaizela izan txotxongilo dozein momentutan eta zoritxarrez alerta egon behar naizela alako egoeretan, eta mierda bat da, bino, hola da. Eta bestalde ere, oraindik bide luzea daukagula egiteko feminismoan, eta beharrezkoa dela borrokan jarraitzea. Beraz, zertarako erabiltzen duzuzuk musika? Ez dakite gauzak aldarrikatzeko, salatzeko, emozioak zure barnetatik ateratzeko? Nik uste bi gauzatarako egia da, asko gustatzen zaidala erabiltzea artea arazo sozialak salatzeko, ze uste erraminta bat dela, eta azkenean altzea la jendearen gana iritsi horren bitartez, ez? Baina egia da ere batzutan behar dudala erabili nire emozioak transmititzeko, eta aldi berean nik uste horrek ere badaukala, azkenean erabili daiteke hori tresna politiko bezala, baina azkenean emozioak transmititza ere duela ez asko entzunion la otra abeslariari esaten zuela maitasun kanta bat ere politikoa dela. Eta egia da, adibidez, gaur egun daukagun gizartean, erabiltzea, transmititzea emozioak askotan ikusten politikoa dela, erakusten digute emozioak iztera, individualtasunera, eta azkenian dena dago lotuta, nire ustez. Orduan, pixka bat denetarako erabiltzen ditut kanta. Jada azken diskaren bira hasi zenuen, ez? Non eman dituzu zure lehenengo kontzertuak? Eman genuen lehenengoa Durangoko azokan, Ohetxonean, duela urte bete, iaia. Gero Zornotzan eman genuen, Bilbon kafean zokian onduzan topaketa batian, Hernanin ondu geha, ondu geha leku batzutan nola. Eta hori azken hilabetetan Donostin Dabadaban, gero ere Euskalduna Jauregian Bilbon,
eta Parralen Gasteizen duela 2 aste edo lako zen. Eta orain Iruñera etortzeko gogokin zaude? Bai, egia esan, ideit kriston ilusioa ze Iruñan lehenengo aldia da jotzen. Osea, nik azkenian Iruña ezautzet, txikitan iten ulako euskal dantza eta juten ginanako ara dantzari txikiak egitera eta bar. Eta bestela, ondu nahi zaurten San Ferminetan, lehenengo aldiz. Eta orduan, kriston ilusioa egitean jotzea, gaina asko gustatzen zait Iruñan dagon ambientea eta hola, eta kriston ilusioa egitean. Bai. Eta kontzertuak ematen bitartean, abesti berriak prestatzen ari zarete, ez dakit nola doa kontu hori. Orain laizte satuko naiz sorkuntza prozesu berri batean, oraindik nabil estrukturatzen, nola izango dena eta bar, baina, uste dut jendea implikatuko dudala prozesuan, azkenian nahi dudaloko landue bai jendearekin eta bar, beraz, nik uste laizter hasiko naizela hor sare sozialetan eta bar, eskatzen jendea prozesuan parte hartzeko. Beraz, Ilargi, zergatik joan beharko ginateke, Iruñaldekoak bagina, zure kontzertura ostiral honetan? Azkenian lehenengo aldia delako Iruñan eta, Iruñako jendeak igual lehenengo aukera dukalako nire ikusteko. Eta gero ere, azkenian nik uste dut kontzertuan, nire helburua da jendea, eramatea pixkan bidai emozional batera gero askiago irteteko bertatikan. Eta, ateratzeko ostiralean kontzertutik ezakit 11etan edo askiago eta gero jakiston jorga botatzeko. Oso ongi, Ilargi, mila esker, zorionak zure lanagatik eta zorte on ostiral honetan Iruñeko jendearekin. Eskerrik asko. Zuri. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.